osatutako gorputzek euren artean duten erakarpena da. Gravitazioan mantendu ditu planetak orbitan eguzkiaren inguruan. Kaixo, gu hodei eta zereatako sateliteen PowerPointa erakutsiko dizugu. Sateliteak. Zer dira sateliteak? Sateliteak beste gorputu baten inguruan gravitatzen duten gorputzak dira. Hemen ikusten zen bezala. Bitxikeria. Duela 4.500.000 urte, ilargiak lurrekin jotzen. Hemen ikusten zen bezala. Esplosioa. Kaixo denei, gure egitamatu gara eta gaur askoren informazioa ekartzera gatoz. Asteroidak unibertsuan gravitatzen duten adios handiak dira. Ezaugarria. Hemen ikusten den bezala, gainalde irregularra dute. Eguzkian izar askoren ondotik bira eta biltzen dira, eta planeta batzen ondoan ere aurkitu daitezke. Hemen jartzen den bezala, material ezagunekin debeka daude, eta lurretik izarak dirudite. Kaixo, guk gaur egin PowerPointa aurkeztea goaz. Eta meteorito buruz dijo, galdera bat baldin badakazute esan bukaera. Zer dira meteoritoak? Meteorito bat lurrera iritsi den kanpoko espazioko gorputz naturala da. Talkaren ondorioz ez da suntsitu. Harriz eta izotzez osatuta dago. Zergatik harriz eta izotzez? Batez ere izotzez espazioan hotz handia egiten duelako. Egunon gu Unai eta Ilargi garea eta gaur komiteen informazioa emango dizuegu. Eta galderatxo bat baldin badakazue, bukaeran galdetu. Zer dira kometak? Kometak eguzki sistemako argizagi mota bat da. Hau da, eguzkiaren inguruan ibiltzen da. Isatxe dadatz modukoa eta agertzen da. 30.000 milioi kilometroko. Zaugarriak. Gaur egun 1000 kometa desberdin daude. Eguzkitik urrun daude kilometroko gutxiko diametroak. Ondorioa. Kometak eguzkiaren haizearen bidez mugitzen dira, eta eguzkiaren kontrakoan joaten dira. 26 urtean nire ikusi daitezke. Hale Pop, Enkez, Cifreo, Olbes, Wils, Tutel, Viena, Morehouse eta Benez ikusi daitezke. Eta hau ikusten bezala Halley kometa da. Bitxikeriak. Halley kometa txinatarrek pentsatzen zuten beraien ikerketetan kometa hori ezagutzen zuten. Baina txinetan ez zuten pentsatzen kometa ez dela ilargi. Planeten maila kontsideratzen. Tanta batek apaindu zuen uinez putzu bat, lausotu zituen pixkanaka bertako errainuak. Nor nintzen ezin nuen berezi argi bizien dantza, egiaren bilanen biletik urezko ispilua. Denbora